dinamika proposena eta autorika proposena eztabaida egiteko. Bai, abian eguna bai, baina gure ustetan orduan bai garrantzitsuak onartzeko arratzalde izan beharko ditzake, eta udal langilez gain eta etorri diren herritar batzuez gain, askoz herritar gehiagori aukera eman aurrekontu hauen onarpenaren eztabaida ezagutu dezaten, ez? Orduan, bueno, adostasun horretan heltzeko posibilitate baldin badaukagu, postuko gara. Osoko zuzenketari dagokionez, guk betidanik planteatu dugu diru publikoa zorroztasun handiz zaindu behar dela, edo kudeatu behar dela, eta krisi garai honetan zorroztasuna balik eta handiena izan beharko litzateke. Orduan, premisa honekin edo guk kezka handiz irakurri dugu aurrekontu proposamen hau, eta hainbat ekimen martxan jarri ditugu aurrekontua alde batetikan Eibarko herritarrekin eztabaidatzeko, eta beraiek herritar eta elkarteekin, eta elkarte bai herritarrek emandako ideia eta proposamenekin gure osoko zuzenketa eta zuzenketa partzialak aurkeztu ditugu. Lehenengo eta zuzenketa osoko arrazonamenduarekin hasi baino lehen, gatuko litzaidake prentzan agertu den zuen prentzaurrekoaren afirmazio batekin, ez ukatzea, ez azkenean planteatzen zan guke aurkeztutako emendakinak ez zuela kuadratzen. Gure ustetan, hau gure lantaldeak, bai pertsona asko egindako lanari mesprezua da. Gure planteamenduak kuadratzen du numerotan zuzena da planteamendua, eta beste gauza bada ados ez egotea, hori onartzen dugu, baina esatea ez duela kuadratzen, ez da egia eta horri zuzentzea nahiko genduke edo argitzea gitxien ez. Eta, azkenean gure duda aratago doa, planteatzen denean baita ere, 21 emendakin edo izan dirala Bilduk aurkeztu dituenak, benetan 38 emendakin izan direnean, eta, atal honetan, gure dudak sortzen zaizkigu, gure emendakin guztiak aztertuak eta eztabaidatuak izan diren gobernuko arlo desberdinen artean, edo ogasuneko arduradunak bai badakigu irakurri dituela eta aztertu dituela, baina ez duda sortzen zaigu batez ere kopuruan bertan, emendakinen kopuruan bertan akatsak daudelako, edo prentza horrela gertu delako, ez. Argipen hauekin da gero, sartuko gineke gure ustetan osoko zuzenketaren muinean, ez. Ondoren, zuzenketa partzialen eztabaida bat edukitzea ere nahiko gaituke, orduan orain lehenengo ildo nagusiak edo aurkeztu nahiko dituzke, eta ondoren zehaztasunetan sartu, posible bada. Jakin badakizue eta herritarrek ere badakite legegintzaldia hasi zenetik gure kezketako bat izan dela azkenean arlo politikoari ematen zaien nazioen gaia, ez? Hemen gai honen inguruan denetik entzun behar izan dugu, demagogo batzuk berala eta beste hainbat kontu, ez? Gure iritziz, demagogoak izango gineke guk hemen gauza bat planteatu eta Bildu gobernuan dagoen beste herri batzuetan beste gauza bat egingo bagendu. Baina, ez da kasua. Orduan, gure planteamendua nahiko argia da. Noski Eibarko udaletxean liberatuak behar dituela udala kudeatzeko, baina gure ustetan ez dira maita behar. Noski liberatu hauek soldata bat kobratu behar dutela egiten duten lanagatik egiten dutela ez dugu dudan jartzen. Baina gure ustetan ez ditzake 48.000 euro brutoko soldata bat izan behar. Noski bideretara etortzearen horrek kostu bat daukala eta asignazio bat edo dieta bat ordaindu behar zaiola zinegotzi ez liberatuari, baina gure ustetan 310.000 euroko dieta gehiagizkoa da, naizta tope batzuk egon, ez? Orduan, argi eta garbi, gure planteamendua ez da guzti honekin guztiz kentzea, baizik, azkenean, errealitate sozioekonomiko berriari harik eta ajustatuena izatea,
Eta hortik doa gai honekin daukagune lehen planteamendua. Baita ere, komentatu nahiko genduke gai honekin, eta gure ustez koherentzia eta jarrera positibo baten lehen adibide bat izango da. Gaur bertan, dakizuen moduan, gure zinegotzietako bat, Batzar Nagusietako aholkulari bezala dago lanean, eta gure iritziz ez dira konpatibleak Batzar Nagusietan soldata bat jasotzea eta era berean Eibarko udaleko dietan kobratzea. Orduan, gaur goizean bertan, Begoña Bezga konsejalak uko egin die Eibarko udaleko dietak egin dio jasotzea, ez? Orduan, gure ustez, olako pausuak ematen jarraitu beharko genduke. Beste puntu potoloetako bat edo izan da udal zerbitzuen publifikazioa edo eskatzen genduela, ez? Atal honekin ere, Udal Gobernurri saiatu zarete langileen artean kezka sortzen eta azkenean Bildu planteatzen zuen gaia beraiek lanik egingo ez balute bezala edo holako zerbait planteatzen. Noski, guk ez dugu jartzen dudan udal langileek egiten duten lana. Gure iritziz, egin beharko litzakena da, azterketa sakon bat, eta bertan efikaziaren ildotik aztertu ia kanporatzen diren edo externalizatzen diren lan guzti hauek beharrezkoak diren externalizatzea edo barne mailan konpontzeko aukera izango genduken. Eta, gai honekin adibide bat edo jarri nahiko genduke, ez? Dakizuen moduan, lehengo urtean Gizonoko proiektuarekin hainbat gorabehera egon ziran, eta astindu egitza taldetikan errekurtso bat edo aurkeztu zen udal honen onarpen bati, ez? Eta astindu egitza taldeari erantzuna emateko, kanpoan kontratatu zen abokatu bulego bat kontratatu zen, ez? Eta abokatu bulego hori 7.000 euro ordaindu zitzaizkion. Gure ustez, Eibarko udal barruan badago jende kapazitatua horrelako rekurso bati erantzuna emateko. Beste gauza bat izango litzake, rekurso hau epaitegira joango balitz eta jarraipen bat egin beharko balitzaioke, beste kontu bati buruz egin arizko inaki, ez? Baina, gure ustez, ohiko errekurso erantzuna emateko Eibarko udalean badago langile kualifikatu nahikoa, eta gai horri buruz, gai horiei buruz hitz egiten ari gara. Beste gaietako bat, adibidez da, obra eta egintza inguruan externalizatzen diren proiektuak baita ere, ez? Egia da, orain arte, Eibarko udal langile asko, Eibarko udalarenak ez ziren obra batzu zertifikatzen edo ibili direla. Egia da, obra hauek, adibidez, varianteari buruz ari gara, varianteko obrak bukatu dira edo bukatzea daude behintzat, azkenengo remateak agian falta dira, baina eta baliabide horiek agian jartzeko ordua izango litzake beste proiektu batzuen redakziora eta orduan azkenik hori bukatzeko noski ez dugula planteatzen udalangileak ez dutela zer egiten edo ociosos, ez jantzarrekoan noski ez dugula hori planteatzen, baizik lana ondo antolatzea eta alde neurrian baliabidea era zorrotz baten kudeatzea. Hirugarren puntu nagusia azpimarratu nahiko gendukena, izango litzake gizarte zerbitzuen arloko gai guzti hau. Hemen jakin badakigu konpetentzia desberdinak eta daudela, baina gure iritziz ez egon aukerak badaude udalak bere aldetikan aportazioak egiteko hainbat arlotan, ez? Eta gero emendakin partzialetan defendatuko dugun bezala, udalak hartu beharko luke bere gainen bat gastu krisi egoera honetan. Euskeraren arloari dagokionez, naiz eta aurrekontu orokorrean hiru partida ez den murriztu, egia da udal euskaltegiak hartu duen partida geroz eta handiagoa dela eta era berean euskararen sustapenak kalean eta egiten duten elkarte ezberdinen aportazioa murriztuz doala berikute, ez? Bilduren irizpide nagusia aurrekontuaren 2% euskararen erabilera sustatzeko
erabiltzea izango litzake, ehuneko 2 guztira Eibarko kasuan 600.000 euro izango lirateke, momentu honetan 300.000 euro inguru gastatzen dira, eta planteatu duguna da ez urte batean 300.000-tik 600.000-ra pasatzea, baizik urtean 100.000 euroko igoerak egitea, azkenean legegintzaldi bukaeran 2 horretara iritsi arte, ez? Gero beste bat aportaz emendakin sartu ditugu, berdintasunaren inguruan, immigrazioaren inguruan baita ere, hau azpimarratu nahiko genuke, immigrazioa azkenean batzuk arazo moduan ikusten dute, baina aukera moduan ere ikusi dezakegu, ez? Kulturalistasunetik eta kulturartekotasunetik gure herrian gauza txukun asko egiteko aukera egongo litzake, ikusita nazionalitate desberdinetatik etortzen diren pertsonak gero eta presentzia handiagoa dutela, ez? Eta jakin badakigu kale mailan pertsona hauek daukaten irudia kasu askotan txarra dela eta ez dela bat etortzen beraien izaerarekin edo, ez? Orduan gure ustetan lanketa oso garrantzitsu bat egon beharko litzake etorkinen inguruan, eta gaur egunean dagoen diruarekin gauza gutxi egiteko aukera ematen du. Kiroletan baita ere aipatuko nahiko genuke, azkenean kirolez profesionala edo elkarteak egiten, elkarte txikiek edo ez profesionalek egiten duten lanari murrizketak aplikaz ez ezkiola, eta era berean nagian kirol kompetitiboa edo mantentzen dela edo mantzatzen dela, ez? Beste arlo batean, ingurumenean eta landarapenean, kasu honetan ere, hainbat gabezi ikusten ditugu, adibidez, orain martxan jarri da eta lehenengo bilera bat itxien ez eduki dugu ingurumen batzordearena, baina ez dago ingurumen teknikaririk Eibarko udaletxean. Esan ziguten, DBGesak eskaintzen zigula lan hori edo, baina kasualidadez edo ez, lehenengo bilerara esan etorri teknikaria. Espero dugu hau ez horrela jarraitzea, baina gure ustetan beharrezkoa izango litzake Eibarko udalean ingurumeneko teknikari bat egotea, azkenean Eibar inguruan dauden ingurumen eta landa garapenarekin lotutako hainbat gairi koordinazio minimo bat emateko eta dena ahalik eta onduen enpitzeko gure ingurumen naturala, ez? Eta landa garapenaren inguruan, gure ustez gaur egun Eibarko baserritarrak Rialtoko merkatu plazan dauden egoera ez genuke onartu beharko udaletxetik. Egun hauetan gainera egiten duen hotzarekin eta elurrarekin eta markezina aura oso ahula gelditzen da, haizea sartzen da leku guztietatik, oso baldintza txarretan daude gure baserritarrak lanean, eta gure ustez udalak bitartekoa jarri beharko lituzke egoera hau zuzentzeko, ez? Eta azkenik, ez azken aurretik, kulturan baita ere uste dugu gabezi handiak daudela, Eibarren elkarte asko ari direla euskal kulturaren alde lanean, eta gero emendakin partzialetan defendatuko dugun zehatzago, baina euskal jaiarekin adibidez gertatzen den kasua oso adierazgarri iruditzen zaigu. Jakin behar da, jendeak badakien, euskal jaiaren aurrekontu osoa 30.000 eurokoa dela, eta Eibarko udalak 6.000 euro soilik jartzen dituela euskal jaiaren beste guztia, Eibarko Klub Deportiboaren esku gelditzen da. Eta azkenengo apartadu bezala, garapen ekonomikoa eta berrikuntzaren inguruko apartadua izan da, gure ustetan Eibarren apostua batez ere merkataritzaren inguruan zentratzen da, eta gure uste apalean 3 sektoren diversifikazio baten alde egileako litzake, alde batetik lehen sektorean herritarrei behar zezkien bitartekoa jarri beraien lan ahalik eta ondoen egin dezaten, bigarrenik gure herrian hain garrantzitsua izan den industriari behar ziren laguntzak eta emanez, eta noski merkataritzari ere ekilibrio bat mantenduz euren zutian, ez? Orduan,
gure eztabaidaren planteamendu artean. Horregatik aurkezten dugu oso zein. Todos sabemos que los presupuestos del Ayuntamiento de Eibar vienen sufriendo considerables recortes en los últimos años, en consonancia, como todos conocemos, de las dificultades económicas que atraviesa la economía en general. Desde luego podemos afirmar que si estos no son los presupuestos más difíciles de los últimos 20 años, serán los presupuestos más difíciles de los últimos 30 años. ¿Más intervenciones? Yo por alusiones. Nada, decir que me sorprende la poca calidad política que hay en este debate. Me sorprende, la verdad. No se ha terminado, ¿no? ¿Eh? No se ha terminado. No, sí, pero me sorprende. De las dos intervenciones que ha habido y de las que me han citado, la poca calidad que hay. ¿Todavía no habéis entrado en el debate? Decís que os molesta lo que he dicho, pero no justificáis por qué os molesta. Todavía no habéis entrado en esa justificación. Yo no solo estoy aquí en las horas de las comisiones, yo os invito a venir a vosotros también, lo dije públicamente en el periódico. Os invito a venir a las reuniones que hace Bildu Eibar, porque las reuniones que hace Bildu Eibar es con todos los claveses, incluido vosotros. Son reuniones abiertas, todas las que hacemos. Aquí trabajamos todos los días, incluso por las tardes. Es más, y creo que somos el único grupo que estamos aquí muchas tardes entre semana. No habéis entrado, habéis obviado el fondo de la cuestión. Habéis obviado, os habéis ido y habéis llamado demagogos a un grupo de trabajadores de aquí, del pueblo. Habéis llamado demagogos a Bildu Eibar. No tenéis ninguna justificación. Ninguna justificación. Os vais por las ramas. Entrar a debatir eso. Entrar. O sea, me decís que yo estoy diciendo barbaridades. ¿Cuáles son esas barbaridades? ¿Cuáles? ¿Cuáles? Coño. No sé si es falta de calidad política. Sí. Yo no he dicho nunca que aquí se cobraban 900 euros por 3 o 5 horas. Creo que lo has dicho tú. El problema está, si tú dices eso, sabrás por qué. Entiendo que eres tú entonces el que dedicas 3 o 5 horas a la gestión de este ayuntamiento. Porque si no eres tú y te refieres a otro, di a quién te refieres. Porque entonces habrás hecho dos cosas, demagogia y mentira. No merece la pena responder. Es posible que sea algo de mucha más calidad, por ejemplo, lo que hace Bildu en el RANI, donde ha liberado a los 5 concejales de la Comisión de Gobierno, que son de Bildu, y ha negado las dietas a todos los grupos de la oposición. Entonces aquí seriedad en los debates no sé si hay, pero desde luego el intento de buscar un impacto mediático con una cosita que parece impactar mucho a la gente a una costa de que nos tengan que parar en la calle para recriminarnos que somos unos sinvergüenzas, que nos embolsamos 900 euros por venir 4 horas al ayuntamiento, eso, Cristóbal, es una irresponsabilidad como la copa de un pino, porque tú sabes que tú meterás muchas horas aquí a la tarde, pero eso no te permite presuponer que los demás no estamos trabajando para este pueblo. Iñaki, solo decirte una cosa. A mí nadie me ha parado en la calle para llamarme sinvergüenza. Nadie. Si te lo han hecho a ti, háztelo mirar. A mí, nadie. Bueno, yo no quiero bajar más con este debate, ¿no? Entonces, quien no quiere entender que este tipo de declaraciones realmente no conducen a nada positivo sobre la labor del ayuntamiento y de sus concejales, pues es difícil que lleguemos a ningún entendimiento. ¿Más intervenciones? Bai, bai PNV aldetik, bai zuen aldetik, komentatu duzue, soldaten inguruko proposamen hauek, titular baten bila gabiltzala, edo, pixkat espezifikazioak garela. Ez, argitzearen, ze suposatuko duke murrizketa honek, ez, azkenean, gure planteamentua argia da, gure eredua arrastateko eredura urbiltzea izango litzateke, eta eredu honekin lortuko lirateken murrizketa 478.000 eurokoa izango litzateke urtean. Eta honek ze suposatzen du, gauza nimino honek, esan duen bezala, ez da hain niminoa, gure ustetan.
baldintzatuko luke, bideratuko luke adibidez, Eibarko udaletxeko langileak planteatzen ari diren hainbat hobekuntza edo bitxienez ez okertzea beraien lan baldintzak, gaur egun hemen ikusi dezakegun moduan. Bildu, sindikatu desberdinekin egindako akordio baten bidez, gobernuan dagoen udaletxetan funtzionarioen edo langileen soldatak 55.000 euro baino bitxiago irabazten duten langileen soldatak 3% igotzea planteatu da, eta horrela egiten ari gara gobernuan gauden udalerrietan, eta posto honek 250.000 euroko postua izango nintzateke. Orduan, 278.000 euro hauekin urritzeko moduko izango nintzateke. Baina ez hori bakarrik, ez udalangile guztiei, 55.000 baino gutxiago kobratzen duten guztiei 3% igotzea, gure ustez beraien lan baldintza duinak jarraitzen izateko beharrezkoa denean, baizik baita ere euskerarako, baita ere immigraziorako, baita ere unientzako lokalak itxiak irekitzeko, zerbitzu sozialetarako, eta bar. Azkenean, planteatzen ari garena, ez da txikikeri bat, gure ustez, ados egon gintezke, edo ez, argi dago, beste talde politiko guztietako ordezkariak ez zaudetela ados gure planteamenduarekin. Hori argi daukagu. Baina, argitu nahi duguna da, ez dela posteurri buruzko eztabaida. Eztabaida sakonekoa da, eztabaida politika gintzaurreatzeko formei ingurukoa da, eta diru kopuru handiez hitz egiten ari gara. Murrizketa hauekin, lehen aipatutako hobekuntza asko egin daitezke herrian, eta hori da gure lan ildoa, eta hori da gu gobernuan gauden lekuetan egiten ari garen politika. Orduan, hori da argitu dituke. Hainbat kontu argitzeko edo jarraitzeko eztabaidatzen. Prentsan agertu zen bezala behintzat, lehenengo aipatu duzu lehenengo gaiaren inguruan, eskolan izaten du zure hitzetan alkate jauna, lo primero porque no nos cuadran las cuentas que ellos hacen. Ulertzen dugu gure kontuak kuadratuta daudela, orduan horregaitik lehenengo argipen hori. Ondoren beste gauzatxo batzuk, Hernaniko udaletxean 5 liberatu daudela esaten denean ez da egia. 5 pertsona daude liberatuta, baina ez jornada osoz. Eta, de paso, aprobetxatuko dugu baita ere salatzeko edo gure egoera, azkenean ez zelako onartu bi liberazio erdi bilduri ematen. Baina, Hernaniko udaletxean dedikazio osora egon litzateke 4 pertsona, ez 5, argitzean. Gero, aipatzen da baita ere, Fofinaren, nola igoko lirateke Eibarko udaletxearen ingresoak edo, ez? Eta beti jotzen da, bertakit urbilen dagoelako edo zeraitika Foru Aldundiaren kontra, eta aipatzen da, soilik 0,5 igo dela, eta nik beste proposamen bat egiten dizuet PSOE eta kasumontak gerteko baita ere. Esan Foru Aldundiak Eusko Jaurlaritzari eman behar dion partida murrizteko. Eta jazta, hor, Foru Aldundiaren ingresoen 1.070.000, la propuesta sería que el gobierno vasco, en vez de pedirle a la Diputación que le dé el 70% de los ingresos que recibe, pues que dé 60. Y ya está, y al final podemos estar aquí tirándonos la pelota unos a otros y depende de quién gobierne en qué gobierno, pues en este caso se tira contra la Diputación. Pero de la misma manera se podría tirar y decir, pues bueno, vamos a decirle al señor López que distribuya mejor las aportaciones a las diputaciones y a los municipales, a los municipios. Y bueno, pues también se podría conseguir el ahorro que fuese necesario. Y luego el tema gizarte zerbitzuen inguruko gai guzti honekin, igual leire zitzen ematen dio eta bera garrituko du bera bai da gai honetan teknikaria.
Nire gauza pare bat komentatzen nahi dituen gizarte zerbitzuen emendakinekin edo sartu aurretikan, pare batetikan egin dituzten akusio guztiak, denbora guztian dagoen egoera ekonomiko latza dela eta aurrekontu hau oso murriztua dagoela. Egoera latz horren aurrean gizarte zerbitzuak izatenean normalean gehien pairatzen dutenak egoera hori edo gehien lagundu dezaketena egoera hori hobetzera, eta aurrekontu hauetan gizarte zerbitzuen gaiak murrizketa jaso dituzte. Orduan ez dugu ulertzen egoera ekonomikoaren aurrean aurrekontu hauek era positibo batean aurreztea edo aurkeztea, baina gizarte zerbitzueri dedikazio hori ez ematea. Eta beste kontu batekin, behin da berriz entzun dugu dieten asuntua, lanpostuen asuntua eta bat, guk murrizketak planteatzen ditugula. Ez dugu momentu batean ere dudan jarri zinegotziek edo liberatu ez liberatuek egiten duten lana. Baina uste dut gogoratu behar dugula dietak ez direla lanaren ordain bat. Hau da, ez dugu soldata bat jasotzen egiten dugun lanaren arabera. Baizik eta dieta horiek edukileak ditugun arazo edo lan ustearen ordain bat direla, ez egiten dugun lanaren ordain bat. Beraz, ez dugu inolaz ere, momentu batean ere egiten dugun lana inork dudan jartzen. Ez dugu uste, ordain sari hori lanarekin lotu beharretik. Inolaz ere, hori argitzea. Behin eta berriz errepikatzen den gai bat da, eta demagogia egiten dugula behin eta berriz sartzen da, baina momentu batean ere ez dugu dudan jarri egiten den lana. Baizik eta horregatik ordaintzen dut furua. Ez zerkez. Gizarte zerbitzueri dagokienean AESak komentatu dituzu adibidez, gogoratu nahi dizut AESen kontuan Eusko Jaurlaritza dela kasu honetan diru aportazio hori egiten duena, Eusko Jaurlaritza dela murrizketak egin dituena kasu honetan ere, beraz Foru Aldundiko Bilduri egiten diozun eskaera berberak Eusko Jaurlaritzari egina zaiola, baina era berean, nahiz eta beraiek izan AESetan diru kopuru ematen dutena, udalen esku dago aurrekontu hori igotzea edo ez. Uste du, bizi dugun egoera ekonomiko honetan, familiek behar izango dituzten lagunkak segurazki igo dugu direla, eta ez jaitzi. Beraz, udalaren esku dago aportazio hori igotzea. A tiempo enpresaren gaia aipatu duzunean, hori gure proposamenetariko bada, Euskal Herriko Bizkaiako ia udalerrik gehienetan bi esesik martxan jarri den proiektu bat izan delako, eta Gipuzkoako herri askotan egin dena, finantziazioa lortu daitekeena fundazio ezberdinen bitartez, Kaixa, BBK, eta Kutxaren bitartez, baina izan da gure planteamendu bat, gizarte zerbitzuetan onure ikaragarri egin dezakeen planteamendua delako. Nagusiak kontzeditu jaso genuen proposamen hori, oso interesgarria iruditu zitzaigun, bakarrik bizi diren pertsoneri laguntzeko modu bat delako. Eta bakarrik bizi diren pertsonek askotan gizarte zerbitzuekin ez direlako erlazioan egoten. Eta laguntzeko era bat hau izan daitekelako. Sutearen prebentzio programa jarriz eta bitartean euren egoera, gizarte egoeraren diagnosi oso bat eginez. Planteamendua hori da. Egia da, konkurtso publiko bat etara daitekela, baina printzipioz lan hori egiten duen beste enpresarik Euskal Herrian ez dago. Egoera horretan egiten duen beste enpresarik ez dago. Hori da, aipatzeko gustatuko luzearena. Beste puntu asko aipatu dituzu, bai San Andres egoitzarena, ego gainera, Foru Aldundiaren bete behar batela horrek asumitzea, San Andres egoitzaren defizita horrein ere guk Eibarko udalak jaso behar duela, baina horretu nahi dizut, zu egon zinela honen arduradunaren Ander Rodríguez diputatuarekin eta konpromesuak jaso zenuela. Konpromesu horren ondorioak orain ez ditugu ezagutzen, baina beraien konpromesua da egoitzen ardura ekonomiko osoa hartzea. Bitarte horretan, Eibarko udalaren gain baldin badago egoera hori hobetzea ez dut uste arazo bat izan daitekenik. Eta, aipameren ugari bai immigrazio mailan ere plan berri bat planteatu delako aurten immigrazio gaietan aurrera egiteko, Igorrek planteatu dituen gaiak izan dira lehen,
Eta naiz eta plan berri bat planteatu ez da inolako partida ekonomikorik planteatu immigrazio gaietan lan egiteko. Inolako partida gehiarenik esan nahi dut. Eta berdintasun gaietan pixka bat antzekoa. Eta bueno, apurtu bat hori da esan dagoena. Bueno, voy a intentar ser breve.